Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: ostargi belar, izena, botanikan iridazeoen familiako eta iris generoko landare belarkara eta bizikorren izen arrunta. Lerro formako hosto luzeak eta bukerako luku batean kokatutako lore more, urdin, zuri edo horiak dituzte. Fruitua kapsula motakoa da. Uziren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu ostargi belar hitzarentzat. Lirio. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Dorothy Parkerren Ona hemen gubiok liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena Mirentxu Larrañagarena da. Estakuru antzeko musutxoak ematen zizkion, arin-arin, atzetan gora eta bera eta gardenia zitori eta ostargi belarren izenak xuxurlatzen zizkion, ariketa lore zuriei buruz zuen ezaupidea erabat agortu arte.